Kaixo denei, eh Ongietorria eh, gure folklorearen elkarrizketa saio honetara eta eh, gaur eh dukizortzaile berriak ezagutzeko modu honetan, eh Pubgita Reotivald eh daukagu gurekin. Eh Ongietorria. Bai, eskerrik asko hiri gonbiapenatik, bueno, pizkat autoimitabilitzia baina ja, bueno, eskerrik asko modu hau itzatik, orokorren <laughs> Eskertzen da, eskertzen da, eskertzen da, porque ba, batzutan kortea ematen du jendeari juteak esaten, eta orduan, pues, autogonbia pena beti haungitorriak, baita ere esaten dut, beste norbait autogonbiatu nahi bada, super eskertua. <laughs> e, eh, eh, gauza bat, asteko elkarrezketa el honekin el azteko, nahi ez jakin, nola hasi zinen zu, elelengo, youtuberen munduan hasi zinen, ez da? Edo, bueno, berez, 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 hasieran tuitzen, hasi ninduan, uh -huh. bimila eta emezortzian edo. Baina hasi ninduan gazteleraz. Eta guan gehiago hori lagun arteko ba, guke kontsumitzen ginean tuitzeko edukia, ba, momentu hortan e, guibiltze ginduan jokua, de pupo de joku hori, gazkenan uh -huh. nire izenare horti etorri horri Eta hori, e, horri biltze ginduan streamerrekin eta beti biltze hori ikusten. Eta, bueno, hasi ninduan e, lagun arteko ginduan, e, lagunen lagun gen jokatzen ginean, igual, partida oso onak edo jokaldi oso onak egin dagoan, ba, krabatu kabe egatzea dituan zea horrekin, ez da? Ah. Joder, ba, guke ateako genizkian, ba, ega, zea, o famoso eta egitezkin bezala, eta zin <laughs> maz, hola hazin induan, da ba, nire guztoko jokua jolaztu, e, psh, bi behar bat, ez jota bi, lagunako hola, eta geho bai e, youtube pasan induan e, tutorialen asuntoakin, eh bueno, gauza bat ba eh ni gitarra jotzen 2013an hasi ginduan nahiko berandu eta ja YouTubeko mundu hori nahiko mugituta zehola e, eta etxean nyskeraz eta san praktikamente zer bideo bat edo eta bueno pentsatu nean ba hortik igual e, bat eh karrerako lagun batek animatua ba. zebea gitarrakin orduan txazenariagon eta santzea ani ba beizak zeuze orran joan ni eskuratuko ja eta zea eta hortik bon, hasi gauza, eta gero ere eh, pixka jundeia ja, irumilatu ja. eh, eta itzeko eta ba, hor, hortik ja, aurrera, aur aur ja, ba. Claro, eh. eske, gainera e, Euskal Herrian musikazaletasuna bastante gauza historikoa, ez? Osea, como que oso errotu egon da, orain aldatzen ari da horrekin erlazioa, baina, ba, historikoki... E, gauza bastante normala zan e, zure, oza, sea, bakoitzaren herrian, ez dakitzen mila talde egotea, eta guzti hori, ez, orduan, bai. Ay, gire, bai, bai, eta horretik ere, bai. E, zera, eta orduan, e, niri interesatzen zaiten gauza bat, baina, klar, nik nekin zure Twitcheko hasieren hasierena az, e, eta orduan, mm. agian interes, imo, interesgarria, ba, besta, batetik. Eta, e, nola ematen dezu, E, orduan zure kasuan esan barruna aldaketa, baina esango dugu buelta. Ez, nola ematen duzu Twitchera buelta? Z e, zerk motivatzen zaitu, zerk bultzatzen zaitu, zer e, gertatu zen, e, pues, gertatu etzana gero bat, ezakit. E, e, nola gal, bizitzen? No? YouTube-etik berriz Twitchera buelta hori edo? Hori da, bai. Bale, e, ba, kontua izan noan, hori nik e, pandemia zioan ean, ja ba, lau bost tutorial, edo igual, ja, xei, ba, hortik. O sea, maso menos jardiak edo, eta kutrenak. <laughs> eta, eta justu pandemia ziguan, eta orduan ma pandemian azpertuta, da, klaro, jendeak e, musikari asko igual bere txeko balko irateratze zituan ez? E, instrumentu kika, ni baserria nengoan. Okay. ez? Eta, eta orduan hasi ninduan YouTube-en iten zuzeneko batzuk, ba, YouTube-en bertan, kanalean bertan ireki zuzenekoak, Eta, bueno, jende pixka pasatzeko, jende aspertuta, eh, gauz, egiteko gauza dutxi. Eta hori izena bi ko hori pandemia gara hortan, Eta gero nik uste, e, eh, enauko seguru fetxan ez izan honen, baina gero egutsi eh, gora bera, atera honen iri ditzen asunto hau. Eta idatzi zian maitanek, e, eh, geimera ontsiako jungitu idatzi zian, enplan dizu. ez eh, e, zagitin direzatzen zaizu mobi dauntan parte hartzea, eta pentsatu jo ba, bai, azkenean nahi egin, Twitchen egin, ez zare, ez zare, ez zare, ikusita baita euskaraz sustateko ekitaldi bat edo zela, edo movimentu bat zela, ba, ba, right. bat urin menos prestatu e, ba, bat, edo kanta bat zukola joa alnistianak e, Euskal kantak, ia gehienak ala izan ditu alo esteat. Eta hori, irumila tuitzeko eginean aztebeteko eh hartan edo hartu dizkian bi eta ordutik aurrera ba ya, ba bueno erakinean igual ikusita bazegola mugimendu bat euskerari oso lotuta Twitch arruan, ba zuzen ego Twitchen eitea da YouTube ustea ba tutorial eta ba, bestelako bestelako guztiantzako hmm. Eh, bai, mila bastante urte garrantzitsu izan zan guretzako, porque ni ere, nire hasi nintzen 2000 eta ama zortzi, ama olako zerbaiten bai, ja, lehenago hasi nintzen, eta jolaztun golfeko jokutera, eta kao, golfeko jokutera, eta komunitatea hon esango nahezu zeinek ikusiko dunez, ta ja. e, ja. Eta gaina euskeraz. Eta nabaritu nun 2000 eta hogeian, nola, bueno, eta ni, ni biltzen nintzen intermitente, porque esaten on jode, eske... Ez, es, Ez es banago inorrekin, rez, zertarako, o sea, ze, ze zen Twitchen gauza berezitako bat komunitatea, orduan, ka, komunitate gabe, eta, eta nere ustez bai alda, e, juntzale aldatzen hori, ez? E, jutea sortzen komunitate bat, eta jutea jende bat e, kanal batetik estera, eta horrek egintzula, man ikuste e, hor bueltak agen miltzanak e, como konstantzia gaiakokin egotea, eta gero baitare ba, berri batzuk etortzea, ez? Eta e, izan zen oso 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 garrantzitsua. E, Euskal komunitatearen zako nire ustez. E, zuk e, egiten dezun ia guztia musikarekin erlazionatu dago? bueno, asko, asko musikainik inerlazen atuago, bai. mehi gauzak ez, di, ez dianak musikainik inerlazen egon, aipatu ez du, bueno, PUBG edo PUBG edo dana dalako ari, PUBG nik ezke PUBG esaten diot, baina igual flipatu gehiago ezakit, bueno, berdin du. eta nik daukat kreston e, jakiteko, Eh, roleplay, role, Vale. E, euskal Herrian ikusi ikusi izan da, egin zeu zer, egin dala euskeraz, bainon, e, zubilizinen muturra sartzen e, beste espazio batzuta. Nola juntzan? Esperientzia nola izan zan? A ber, e, a, azteko haipatu erdet, gau, nire, nire kanala pop gitarrez, da gitarra argi dago, gitarra eta da, musika musikari plotuta eta puk, ba, aziera baten nire pukea jolaztea, estribilean. Oala nire joku favoritoa, gaur egun az, denbora da de xente jolastu, baino baina bi mila hor dutik gaur joku bat eta dago jokuat kistone gurre ez? E, orduan, hori, aspektu, bide joken aspektu hori ere, ba, nire kanalan aspektu fundamentalenetako, haek, eh? igual nahiztak gaur egun, ya ja, ez dieten e, igual jolazten gehiago galditzen hau lagun egin eta ba, esango ka, streamez kanpo. Baina honetzat hori oso garrantzitsu Eta roleplaya hauan ba, gauza bat, GTA roleplaya, ez hau zertu nantzat, gauza bat, ba, hori, ba, neukola probatu, azkenan, em, esan boiago, azkenan, korronteak gau kor, eta nahi eta nahi ez, pixkat streaming mundu honetan sartuta baldin Espainian egiten dena ikusi egiten den, nahi gabe ere, atera zezkin mm. gauzak. Horain nahi dituk rustean, hemen di giru aztera, ahiko dituk Minecraftean, gero ahiko dituk e, eh, Fall Guysean, gero ahiko dituk etzitzen Eta orduan gauza ikusten nahi egizela ez, ba, roleplay nahi guzinean, nahi dutu zetetan Eta ia hasieratik nire pertsona ia beti zanuan, ba, ba, e, eh, tipo bat, kalean, gauna gitarrakin, diru eske. Eta, ba, iritsi hori, uste eh, hori, London ahi gati gai zela galdetzen ez Bai, bereziki ziki. bai, bereziki bai. Eta, bueno, ba, kontua izan bain, ikusi nela gamo bida hori, eta bi aldu eh, nola ek, tukun, eh, bai, Google doko bat egin Ah, e, puntatzeko, e, e, bai, a, bertan parte hartzeko. Hori, de, hori bete berruan, eta gero, e, ira e, bereak edo bueno erantzun ez diretamente discordea sartzi duten. Eh, claro, milaka eta milaka jende, gehien bat gaz, aurrak gazteak eta esango diagoa, auron play, eta olako jendean jarraitzaileak izango dituan, nik nahi nian sartu, oalako niretzat aukera bat roleplay zerbitzari serio baten jolasteko. Zer, arazoa zinta zerbitzari eh, esango du simple eta, neo? Bueno, eske, klar, honetan dukak luzeako, eh? Hemen, Baina, bota, bota, ez, ez ez interesatzen zait, interesatzen zaite. Kontua da, roleplaya ondo egiteko edo, roleplayaren esperientzia ona izateko behar zu jende asko. Orduan, zuk behar, zuk jende asko nahi baduzu zerbitzari baten, baina jende hori serio izaten nahi bat duzu. Behar duzu, white list, edo, white list, edo, blan, e, eh, dela hori, eh, galdeketa batzuk, edo, azterketa batzuk, sartzeko. Claro, gente, vale, eh. o sea, filtro moduko bat, eh, Ja, eh, ez dakiz, erriotasun minimo bat edo ez? Hori da, hori da. Ez genikoa dena-dena, bale. Hori uh da. -huh. Yeah, ja, ez, eh, badau dezerbitzari asko hori eskatze dutenak, baina arazoa zein da, zerbitzari horietan daudela igual, berrogeita amarr, asko jota, asko jota egun jokalari. Eta gero daukazu, ba, beste zerbitzari bat, edo gehiena, jende gehiena daukaten hau, eh, igual, berroen da berrogeita amarr pertsona, irureun pertsona, baina ez dago buiten listik. Orduan, zuzartzea, eta tokatu altzaizu, edo zein mm, gilipoiaz, ez dakien arroleatzen, edo arroleatzen duna edo dela, edo dela hori, ba, argita garbi gume bat, bai. eta, eta esperientzia ez da bat ere, ez da bat ere, hola. zen denbora guztian, denbora guztian atrakatze zituzten, hasi denbora... berri bat oso oso zaila zerbitza, servizio, horako zerbitza bat entzat. Bai, o sea, azkenen, ulertzen dutenagatik gatik jolastu, ezet ez, ikusiet, baina ezet jolastu inoiz, da, ulertzen dutena E, GTA roleplayen e, kontraintuitiboa izan bartzea, ez? Osea, GTA como que bialtzen za, e, e, eramaten zaitu gauza batzuk egitera eta roleplaya da justo gauzo horiek aplakatu eta e, pues, elkarrizketak eta beste bideo batzuk sortzea. Eta jende horrek egiten zuna zen, hori ez, hori ez banandu nola itxateko eta jolastu GTA era normal, ez? Eta orduan, e, esperientzia izorratu roleplayera... Eh, Ro roleplayen in roleplay interesatu azte gogon jendearen zako. Bai, alde batetik hori da, baina kontua azkena da, azkenan zu roleplay zerbitzari batean zartzen zean ean, eh, dauzkazu iru lehenengo pauso edo. Lehenengo pausoetako bada, zerbitzaria eh, zerbitzarian arabera aldatzen da, baina lehenengo pausoetako bada, e, eh, autoaren karneta bateatzea, bigarren pausoa da auto bat erostea, normalean hasi egin batean dizuten diruarekin, ze azkenean azkenan mapar mugitzeko behar da zuzera. Bai eta hirugarren gauza da lan bat aukeratzea edo lan baten astea dirua farmeatzen, ez? Orduan, e, kontua da, zuk jolasten baldi maduzu horrela, eta pertsona normal bat bezala jolaste baldin maduzu, e, ez dauka graziarik kontua da, egitea kontaktuak, e, egitea kontaktuak, bai edo polizian, edo bai, azkenan bihurtzen da, zerbitzari gehienak bihurtzen dira polizikakos virtual bat. Da, da nan, edo, polizia polizian edo banda batean sartze zean. Eta, eta, izan, eta izan daiteke, edera, ni, ni batzu, e, banda batzuekin ola hitz egin nun tabla, baina kontua da hori dagoela jende asko nahi duena bandatan sartu, eta orduan daude, ba, e, lana egiten, jendean lan egiten duen lekuan, da, normalean lana egiten duen hasi da. Orduan daude, lana egiten, lanak egiten diren lekuan gertu, eta ikuste, ikuste zaituztenean, kotxera bidean, jute zaizkizu, vale. eta, eta atrakatze Eta, eta eguna joan eta eguna torri. Eta da, ez dakit hori horre, be, klip oso oso graziosoa den genula suspekainekin eta... Bai, bai. Goratzen ez, goratzen ez, bai. Ba, ba, aventuraria maitu zen, zerbitzaria zelako ja azkenean ezintzen e, e, aguantatu zitu, e, egoera, zen ja. E, Joate zinen egozen lekura eta tipoa eta trakatzen da, eta tono horrekin, eta zen enplante, jode, tira, bera, e, eh, hogeita mar urtekin hemen egin auk ro roleatzen, eta etorri erdi, eta ondo, kontua ondo egiten baldin maez, bueno. Baina eski batzutan ez zuten ondo egiten. Hemen, ze, suponitzen da zuko roleplayan eren eukioarretuzula, egin eukioa pausu batzuk norbaiten laportu alizateko. Eta, eta etzen hori gertatzen. Orduan, Londona ira sartzeko nire lehen neo nire gogo nagusia zen, egotea bari, roleplay zerbitzari serio baten. Argita garbi, sartzeak eukial zituen onurak ere, nintzat bazinen gauza interesgarri bat. Baina nire lehen gozea zen, roleplayan ondo jolastu alizatea. Eta adibide zela, ez da gizema torretu zartu London airi, baina bat zartu nizion berroi, berroi, eta mar, igual gehiago. Eta pein ere ez nintu, ez ten, eh, atrakatu. Hmm. Eta, best, best, eta beste ez dauzen zerbitzatean lehenengo egunean atrakatzen zaituzte, ezke. Eh, eh, esan, esan, dezunetik, eh, gauza batekin gogoratu naiz, ez dala wow. justo, ez dala justo roleplayerena, baina pentsatu de roleplayen ere gertatuko ala, eta da, zerbitzari e, batzutan e, eskatzen dizkizute minimo batzuk, ez da? Uhum. Eta e, leku batzutan minimoiek ezote dian e, dedikazio esklusiua duten pertsonentzako. Osea, esan nahi dut, zen gauza bada, ez interesatzea zerbait, eta beste uhum. gauza bada, interesatzea, baino bizitza esklusiboki hortara ez dedikatzea, ez, ez da la berdina, ez da, ez da berdina. Ordun, mm. e, eta superinteres interesgarri iruditzen dut, porque pentsatzen dut e, London 9 agian gertaziteke la hortik zerbait. E, como exigentzia oso altuak jartzea e, bueno, erdi kontuan hartze ez dakit, eh? Baino... London 9 gertatu ziren gauza batzu nahiko itxusiak. Nahiko itxusiak. E... Mm. A ver, así eran, hau ya la jendeak jakiteko baita nola izan zen prozesua, ez baino, hasieran hori, bi aldunenan Google Doc handik, ba, egun batzuetara edo, sartu nituen Discordean. Bai, bai, eta Eta, egin behar izan un azterketa bat. E, m -m, bertako, bertako aztertzaile batekin egin, Discord pantalla konpartituz, dan, beak ikust ezan, ez zinela ari, eta kamar, kameran ez hori, bai, uste, bai, ez, bai, eta, beak, beak ikusteko, ez zinela kopiatzen ari, eta bazenek izkila gauzak, ez? etzen, etzen ez ziren kriston hoja pila, baina, baina, bueno, kontzeptu desente ziren. Eta egoera ezberdinetan ta jartzen duzten, eta jartzen zitu eta, bueno, azkenean aprobatu nun, nahiko justu nigu zuten, baina aprobatu. Osea, hori da, e, ulertzeko, hori da, e, lehen esan deguna, pues, eta hori, pues, jakiteko zer egin behar da, Hori da, bai, hori. Adi, adi, da jartzeko, ba, zuri eh, daude komando batzuk, dira, parra do, eta parra me, Hmm. Eta barra do, da, zuk e, eh, nahi jarri edo nahi egin gauza bat pertsonaiak izin duena egin. Ba, barra du izan vale. Eta da, vale. Eh, e, ba, ez gil. Eh, koge la gitarra ira estampa kontra el suelo, adibidez. Vale, vale. Eta, eta, zuk, kaldetze bai zu polizia, que barra do horren bitartez, adibidez, e, eh, llevaria drogas? Eta zuk baldima euskatzu droga, haiek, esan behar duzu, si, sí, llevaria drogas ezin duzu gezurrik ez esan no. hor. Vale. Dan, daude, horrelako gauza batzu, vale. ba, hori, roleplay esperientzia izan da in, da, ba, suposatzen dan. Satisfaktorioa, ez? Eh? O sea, onda, egoteko, gustore egoteko. Bai, edo edo, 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 lege batzuk, edo arau batzu eukitzeko argi, ba, gauzak nola egin behar dinen. <laughs> bai. Vale, vale. Ez es que, eh, neri, sonatzen zian, egon eh, e, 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 e mm, zerbait, e, eh, tipo ez eduki... Bai, bai, oh, o, bai. Sea, Iritsi ez horra ere, bai. Bai, bai. Eta eh, hori... Ez eh, hori... Zain, claro, lehen esan dezun bezala... E, eh, e, eh, gugan eragin nosa hundia dute, Espainiar streamerrek besteak beste da elako munduko komunitate ondinetako bat. Oso, ez da kasuala izatea munduko komunitate ondinetako bat, eta klaro, gugea herri txiki bat, eh, ez gehan nagai, ez gehan nagai, e, mila pertsona juntatzeko genel baten inoiz, Eta, eta errepente dauzkagu ondoan, ulertzen dugu hizkuntza batean, e, milioika pertsena juntatzea dituztenak oso zaila da, oso zaila da, horren eraginari eh, o sea, horren eragina ez ikustea. Ah. O sea, oso bae, zaila. Bai, ah. bai, bai. De hecho, eh, nik esan behar dut, probablemente, tuitzen gaur egun, Euskal Komunitatea balin badago, besteak beste, da, español streamerrak azizialako a full streameatzen eh, 2008 eta, eta jendeak esan zulako, venga, ba, guere hasiko gea euskeraz. guera guere hasiko euskeraz, zeudelako a full streameatzen. Oza, sea, ez, kio yeah. decir, gauza kola Eta ni goratzen naiz gure lelengo, nere lelengo streametan jendearekin, eta komentatzen ba, pues, honek hau indu, besteak ez da, ez Osa, dia oso eragin, et, eta klaro. Bai, bai, oh. Eta, eta eragin handia izateaz ez gain, baitare guk daukagu zailtasun handia haientzako txikiak dian zenbakietara iristen. Mm -hmm. Osa, dibidez. Bai. E, Milia jarraitzaileko media. Pues agian español batentzako txikia, bueno, español batentzako. Bai, bueno, Según vale. Según bai. Euskaldun bat ez da iritsiko. Ez e, etorkizun motzean ez da iritsiko mila komedia batera. Ez da iritsiko. Ez, ez, hori, hori nik uste argi gelditu. ja, ir, ia irurten damazkiu hemen, esango dugu, ba, jende asko dago, jende ba. on asko dago, non ez da bakarri jende asko dago, dago jende ona dena, eta streamiatzen bai. eta, eta, esta, ba. Eta ez da, baina gade, barkak usu gozote du, e, norbait nei asko gustatzen zait, bere rolloa, bere hori... E, Vtuber e, ditza jo horri, ez? Bai, eh, Vtuber, bi, bi, bai. Bai, bai, bai. Bai, e, bai, bai. Bideo, ba, bai. Alegi, bai. Ba, ba. e, e, Jon Lise gintzun takateklare da gauza bat, esate zuena, jo, eti ekarri gauza bat interesgarria tuitxea, eta, eta berez, igual beste kanal espainol batean, eo, eo euskeraz kanal batean agian, funtzionatuko diren, funtzionatuko luketen gauza ira. Baina ez gero euskeraz egiten du. Bai. eta hori bai. azkenean beti izango da guretzat pixu bat ez diguna. Eta... Eta hortik tiraka, niri asko kezkatzen hauen gauza bada, eta horregatik egiten dut hau, eh, eh, zera, inglesez discoverability esaten dana. aurkigarritasuna mm -hmm. garrit, aurki bai ez? aurkigarritasuna normalit Eh, aurkitzeko erraztasuna. Mm -hmm. eh, Twitchen hori, hori, oso gaizki dago, benetan gaizki dago, eta orduan e, jendeak erabiltzen ditu beste bide batzuk, normalean mo, TikTok asko erabiltzen du jendeak e, pues, klipa, klipen bidez jendea ba, jendez berniak ezagutzeko, bai. porque TikTok eka dibidez dauka asko zabalkundea handiagoan naiz eta E, jendeak igual ikusten duen zure klip bat, eta ez, eta ez, ez gehiago ikusten duen baina klip hori ikusten du. Mm -hmm. Hortun, pues, sortena balin badaukaz eta klip nabalin bada, pues, agian geldituko da. No. E, ja. Twitchen gertatzen den gauza bada, asko kostatzen dela zabaltzea, iristea beste jendearen gana. Eta mm -hmm. adibidez, e, bazuri nahi zut komentatu, porque e, superinteresgarra irutzen zait, porque, a ber, zure gitarrizketak bereziki, -huh. jende batekin, agian ez dago la superroitua tuitxera. Gombidatua ala bere jarraitzaileak esan nahi ezu. Gombidatua. Bez, gonbia, bueno, gombidatua bai, baina e, jarraitzaileak ere esan da musika mundua da mundu bat, Ez, da, ez mundutikan, erresiago iritsi zaitezken bezela musika okay. mundutikan agian eta nire saiatu naiz bideo horretan, e, e Twitchen ez da bilen jendea, Twitchera gerturatzen saiatzen, eta oso joitu da, oso joitu da. Nola, nola bizi ez duari, prozesu hori, e, saiatzea, bueno, klar, zuk egiten duzu gustatzen zaizuna, obviamente. Baina nola dara hori, e, jendeak ze reakzio du esaten diozunean, ehi, e, hau egiten dute ez dakit. A ber, ez dakit, e, hori, ne, ni, lehen uzetetzen dizu gala hasi eran, niretzat nik, nik egiten duan edukia da ikusi nahiko nuken edukia, eta inkluso ikusten dudan edukia, baina ikusten dut erderaz edo inglesez. Eta euskaraz ez da ez? Ordu, gitarrizketan mogi dago hasi zen pixkat, ba, bide hortatik, en plan, bueno, ba, badago jendea, adibidez, ba, ba, rik ez da gitez duzu, baina segurazki musikarin ema dagoen zuten nahi baldin bada, da, badak inorden rik beato, eta da mundu mailan dagoen, youtuber, ola, garrantzitsuenetakoa musika, musika munduan ba, tipoak dauka kriston Studioa eta milioika, milioika, bon, ba, milioika dolarri ba, da, baina milaka eta milaka dolar, bai, bai, estudio bat, eh? eta orduan jutu zaizkio estudiora bertara, ba, jende famatu asko. Uh, ba, ba, uste kuineko gitarrista egonda da, hola, dide, Eta orduan, ba, bueno, nimen unain antzeko zerbait, baina ba, nire, nire apaltasunean, nire gaitzat. Eta paisaiatzen aizela, E, igual askotan ez da notatzen ez, baina A uh, ni metaleroa naiz, ni metala gustatzen zait, hor musika gogorra gustatzen zait, baina ez dut ez daren izan hortara bakarrik itxi, ez? Ez Euskal Herrian da musika mota pila bat, badaude, badaude talde estiloren batzuk dauzkadan apetatuta, baina hori da, baina hori aia nire, nire mogia pertson lehenatik, baina orokorrean e, nire asmoa da hori adidez, ba, aste batean etortzea e, Elisabeltz, adidez hartzeko direla, e, black metal sinfoniko celebre baina oso ona egiten duten e, batzuk eta horren etortzea etortzea Janiriaren zabe esan ezineko abeslaria jotzen duela gitarra akustikoaz. Orduan, nire asmoa da baita jarraitzaileen aipatuta pertsona hoiek beraien Instagramean jartzen dutenean, ba hei, hemen nengo naiz eta Twitcheko linka saltzen denean, ba beraien jarraitzaileetako bati interesa sortzea eta hori pintsatzea. Claro, ge, igual etorriko dira egun batean bakarri ere kanalera eta bestira berez gueltatuko, baina igual norbaitek etortze bat, ez dut, oi ba, nik banaukan tuitzeko kanala, eman goi jarraitu, ba, ja, hor dago, ez, ja, ai, esango benuke, ari da sartzen jende berria demora duztian nire jarraitzaile e, kopurura, edo. Mm, gero neu pertsonalki jendeari galdetu izan dio denean, komentatu izan dio denean, ez dakit, edadeak markatzen du asko. Edadeak markatzen du asko. Adibes nire kuadrilean eta gu dazko ja hogeita urte batzuk, nima bendiko hogeita maiko dazkat. E... <laughs> eta, klaro, bai, hor bai ikusten dela, gure batek edo pik erabiliko dute Twitch, eta ezagute dute Twitch nigatik, bestela ez dut ezagutuko ez da. Baina, gero adibidez, em, kaste jendeari esaten nahi duzu, da, ja, hogei urte, hogei urtetik dut jendea, hor ja bai, hor ja ezagutze dute. Igual ez dira etorriko, eski, que, le, es que, claro, hemen lehen esan dezuna dago, en plan, zu baldima gazu aukera ikusteko, em, eh, ba, no zek, milioika, ez da, gitaño, eunda milaka euro ordein dutako produzio bat, nadi disaster chefs, ez? Eta aukazu hori ikusteko aukera, eo, nago ni, tipo batekin, o no, tipo batekin, elkarrizketa eh, elkarrezketa bat egiten, e, eh, ikera rifiria, gainera musikari buruz, joder, ba, es que sin debugan hori inkompetitu. Claro. Ez que sin debugan hori inkompetitu. Ni ni kasko tan eh modu pixkat ridikuluan, baina eh claro, airea kompetitzen, eh pertsona nekatuak eh ez dutenak ez da hortara eksklusiboki dedikatzea eh produzio profesionala kinita kin Bai. Eta eh bai, vale, bai, bai, ez nago esaten eh e, gu e, izan behar galea tuitxeko izarrak. Ez nago hori esaten, nahi nahi esaten da, ikuslearen tzako, ikusleak dauzka bi aukera. Dauka ikustea gurea, edo dauka ikustea e, megaprodukzioa. osozalea, oso e, Edo egiten dezu eduki bat super ezberdina, edo kartzen duna edukia beragatik, edo oso da, zen. E, Twitchen gainera komunitateak asko egiten du. Osea, zuzartzen zea stream batean, eta streamean ez dago e, jatean txatean inorrez, azteko ze hasiko ez da hasiko komentatzen eta gero gainera agian ez agel dituko. Mm. Orduan, e, oza, Twitchek daukan fenomen hori e, irutzen zait, bastante garrantzitsua eta agian da e, kanpotik ulertzen zaila horregatik aina izezaltzen, ez? Baina, klaro, gero gainera dago, e, itzaiten danean e, eduki sortzaile buruz inoiz ez da, oza, beti da, e, bromatik, bez, bueno, bromatik, eh diskurso ez serio batetik, baina so, sobretodo interesatzen zaitena da, e, inoiz ez da zaindu behar degutik hitz egiten. Ulertzen, inoiz ez da bultzatu behar degutik hitz egiten. Eta, oso ez da, kit, e, aurrekoan, aurrekoan norbetekin hitz egiten, e, e, esan un, jo, eske jo, zer, zerrin behar dugu, e, manifestazio bat esaten, e, euskal tuitxek nahi du, oza, sea, a Eh, ez, ez, gauzak horrela, gauzak ez horrela. Baina yeah. iruditzen zait, dagola desinteresa hundia. Osa, da oso zaila, tuitzen ez dabilen jendeari ikustarazten eh, espazio honen, ez? Como interes edo, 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 edo... erabil garritasuna. Mm hori -hmm. iruditzen zait, Uf, A ber, idatzi dugute komentari bat? Nik behintzat naio ikusi herria bertan atzeituzten, aiteituten musikariak beste famoso ala pertsona urrutik batzuk berren. Tateo kaukera hoi emateiz. Kau, kau. bai, aga? bai, ber, bai, aga, momentu interesan arabera. Eta baita, ze hori da, da, momentu interesan arabera. Bai, oza, sea, baina hain hon, honek esaten duna, mos, mos, mos mo, ezagutuko eh, ez, agutu, ez zelulakoan. E, eh, e, egia da, o sea, Euskal eszenan interesatu agonarentzako adibidez, zuk egiten dezuna, da, askoz interesanteagoa, hmm. e, ba, Euskal Lezena zinu izitzen ez du superrizar batek egiten duna baino. Bai, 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 bai. Hori, hi... de hecho, hau, eh, aiora, aiora probatxo, egizetezun gauza gada. eta beti, dizka gauza bat, beti tortzean agurura. Eta bai, ez egizetezun, Klaro, zu astealdi mazara egiten e, edukia sortzen gazteleraz, oso-oso zaia despuntatzea pixkat ze daukazu kriston kompetentzia, ez daukazu aukerari, ez, ez daukazu o, o oso naizen behartzea eukio erdezu loturareman normaitekin e, pelotazoa jautzeko. Euskaraz ite bagaizu, argi eta garbitzera inoiz iritsiko e, erderazko pelotazo baten zenbakietara baina bai hasieran interes bat sortu dezakezu, E, komunitate oso txikia gara lako. alde hortatik bai irutza dela, adibidez, ba, nik egiten dutenak interes minimo bat badula eta sortu dula. Eta jo, ba, lotu ba, ez da Euskal Euskadi Erratia nintzen bat, egon nintzen TV-ko bi bat bezala, ez da gitein ate batzuk irek izkitu guztiak. Eta hori, guai da, baina kontua da, e, nahiz naiz eta denontzatiboa lametz bat den edo ikustatzea egunetik diru eirabazializatea, baina nik uste guain dela, ba, pare bat urte ikusi nula argi, hau ez zijoa ino. Zain, ez ez inoa ez, baina os, baina hori, Azkenean dela, hobi bat, egiten zu lapora lan morra da arte, egite zu la segundo pasatzeko, eta jendeari emateko. Ez hori bidea bihurtuko. Hori da, hori da. Eta hori da. Baita jun jungozala baino baina ez hori bidea bihurtuko. Hori da, bai. Hori da. Bai, Eh, eta, ni... barkatu, eta, bai, eta, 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 Eh, baita guk daukagun euskal komunitateak daun handikap handiena. Inor ez da hasiko streamer handi batek egiten duen hainako adinago kalitateko edukia egiten da, beste ordu sartzen bizitza bat daukagulako. Ezin degulako bire gure, gure bizitza ja. tu, tu edo, eduki sortzera bideratu. Eta hori da gure desbentajari gaundien eta horregatik nire ustez e, eh, euskeraz pelotazo bat ez da iain gertatu diteke, eh? Baina uste ne ustez ez da gertatuko. Baina jarrera aldatu behar da asko. E, Ni goratzen naiz askotan, e, hori nola, jendeak esaten duen, e, joe, eske euskeraz ez dago zerbait super superinteresgarria edo superguai. Eske superinteresgarria edo superguaia edukia izan daiteke, baina superinteresgarria interesgarria superguaia empakeak asko egiten du. Asko egiten du. Mm -hmm. Eta, e, e, zu egon behar balin bazea e, lan batean iristentza etxera nekatuta eta gero egin behar hau praktikamente hori, porra por morra el arte. Bai. Ez oso zaila da dedikazio totala ukan baten mailara iristea. Osa ez, ez ja superatze, ez iristea mailara. Orduan hori eta, nire ustez araza hondi da. Eta, bai. eta, eta, ekonomikoki, zan egin, nik kamarau eunda euro, euro ordaindu nitu. Artu nuelako gauza serioago. Ba, esan un bueno, ba nahi dut, nahi, ja ke naizen, ba, bizikleta bat erosten duzun bezala bizikleta ni Baina badakizu ez dela turrera iritsiko, ez? Eske eta, joan azkenan zu kanal batean sartzea eta kanalak dauka e, portatil baten e, kamera integratua edo mugikor bat Android kamekin edo ja bueno, beintzat 1080an botatzen dizun zerbait eta ez arte zu joa ba asko egiten dula, ez? E? Oh. Ez, ez, da bakarrik zuk sortzen duzun edukia baizik eta okazun infrastrukturaren kalitatea da baita. Eta hori, bai. da, hori da beste gauza bat, e, pertsona askok ezin, ezin dutena diruan sartu mm. e, hobi baterako. Zena, hori, e, hori da baita niretzat e, Euskal Komunitateak giz eukialdun arazo, arazotako bat. Bai, bai. Ni nintzen ikusten gauza, garaibaten ibaten nintzen ikusten munduko e, leku ezberdinak, ez? Eta, bazegon, e, E, kanal bat e, en el aire uste ditzen zela, e, Buenos Aireseko, Argentinakoa. Mm Eta zeukaten pixu bat, da e, lilura ze, zeukaten pixu bat eta streamak zian pixu horretan. Vale. Baina etzan e, etxe bat, zan pixu bat alokatua. Vale. Vale? Oza, ezan la, lantoki bat. Ta e, momentu batean pasatzen zian batzuk, e, geho jutentzian, zian, tetortzen zian beste batzuk, eta zan, como, Telebista bat bezala, baino telebista... programa programak aldatu beharrean, pues, jende aldatzezan etxean, Baino, ta, juten ziren, da bere mobi egiten zuten, ez? Da hor denek e, kolaboratzen zuten denen azkuntzan, ez? Baino, baino, klaro, hortarako <laughs> etxe bat euki behar dezu, eta hortarako etxe bat e, e, leku irizgarri batan hori Euskal Herrian ezin dala gehin, oza, edo egiten dezu Bilbon, edo e, iriburu batean horla super totxoa edo, edo ezin da gehin, eta mm -hmm. gainera e, oza, oso kondizio konkretutan negindako zerbait, ez? Bino, gu ari hitz egiten, e, gu jendea bakoitza bere etxeko gelan, eta mm, olako kamaraderia minimo batekin, de barku gaude, baino... E, e, Agian, niko so edukizortzale gutxi ezagutu ditut pertsonalik, batzuk ezagutu ditut, baino oso edukizortzale gutxi ezagutu ditut, ez da, em, ez da presentzia fisiko pertsonal bat horren tal, sino ez e, denak elkar laguntzen aldan neinean, baino mm, hori. Bai, e, gabe edo, ez? Eh? Ta claro, ta hori oso zaila, eh? oso zaila horrekin ta adibidez, egon naiz azken aldian beiratzen YouTubeko kanalak eta YouTubeko kanala oso gutxi daude euskeraz, mila, mila jarritzeleetik gora ikusi dut, portzerto, zu zaudela hortxe hortxe, bueno, falta zaizu pixkat, baino... Bai, joe. di, nahi, zortzire edo eh, uste nagoela... Di, <laughs> <laughs> keunda berrogeita martazkat, hasi que... <risa> <Bueno>. <risa> bai, bai. Bueno. bai, bai, ez ez, Eta... baino, joe, zortzire un, da, de gente izateko, izateko... Eh, euskaraz eta nik eta Eta autonomoa, ez? Nola izateko, porque balin elkarte batekoa, balin basea, musika talde batekoa, bueno, o sea, orduan nahi enuki ezak ez abalkunde mm. gehi, o baino, osea, pertsona bat, oso, oso, jende gutxi dungoa zu baino jarraitza lege dituna. Bueno, da, eh, e, dago nere nere nemes izan dio dana, e, eh, gitarra ah. az, azierrekin. <laughs> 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 Baina, tipo baino? Rega, tipo rega, oso ondo indu, horrek, indu, nik egin nahi nuena, baino ondo. Zegite ditu bideo oso onak, eta egite ditu audientzia zaballago bat entzako. Nere bideoak dira gehiago, musika gogorra edo metala, edo perritxarra guztatzen. Pues Ozen ba, nahi ditu, musika estilotik edo, edo, edo. edo. Bai, Berak gartu ditu kantak, e, aparte kanta oso aktuala gartzen ditu labatzu, bat ez egin ditu izaroren bat, eta e, egin ditu kantak momentuan direnak interesanteak, eta baita egin ditu kantak, kantak klasikoagoak, denak akustikoan. Orduan, o sea, Gabi, Gabi de la Maza bertsio eh, gitarra tutorialak. Bai, holako zerbait, bai, holako zerbait. En plan, momentuan petatzen duna fa? Hmm. Holako zerbait, eta irutu bere lan oso Eta, e, eh, de hecho, intenta, saiatu nintzen elkarrizketa, hori gitarrizketa zara animatzeko, er, eh, baina, etzun, nahi. Ez unio, bale. Eta, baita alde horretik ere beak ez du bera urpeia joiz eman, eta egiten duzu... Eta, edu, egiten eta hitz egin ere ez hitz egiten, ez? Ez, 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 ez Dena da, idatzi, o sea, letra, testua. Bai, taulaturekin, eta, eta jotze izu kanta, eta aurrera. Eta ez zate, neotza, da, eduki oso horra, da, egia da, ebala asira batean ematezi dala pixkat ez inbidia, edo zen joen en plan, de, tipo nahi egitu dutu bideoa dauzkan baino askoz bizitagei dago, eta... Baina gero pentsatzen zuetan, eske eski tipuak oso oso ondo kurartu gauza. Claro. E, eta eta ni poste ematen, ematen euskal gitar jole hasi berriei e, nik eukit ez nun gauza bat nik igual ne, ni aina izen baten euskal gitarrista ja erdi bitartekoei edo ba ba hori zutagarren e, kuraiaren eta barren kanta aukera ez baino nezat hor eta ne ustez merezi ditu euskaren jarraitzaile hoe guztiak ze egin du kristonan e, zeun kriston, gustatzen zaiten gauza bada agian eh, ba hori ez, ba, bueno, ez que e, gauza interesgarri bat eh, santzut, ez da esatera ninduena, baina baina interesgarria, gauza interesgarri bat esatezan lehen Twitchen, eta zan, eh, eventuak eta egiten zianean, e, o pertsona bat azten zanean, denentzako zan ona zen ar, Twitch eh, jende asko ezagutzen du, baina liberean minoritarioa. Gau, mm -hmm. Ez, ez dauzka, YouTubeek dauzkan numeroak, ez, zenet. Ba, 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 jari behar bai, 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 da, jari behar da. Bai, bai. Eta orduan, Twitchera jendea sartzeak X evento ikustera, eragitezun baita ere, pertsona hori sartu alizatean e, beste, e, beste jendera. Ez da, uste Euskal Komunitatean entzeko zerbait da, gola. Mm -hmm. sartzen balin bazea Euskal Komunitatean ezagutzen badezu norbait, ez, o sa, norbait, e, hori, pertsona bat... <laughs> norbait <sortzaiala>, norbait edo zen. <laughs> norbait edo zen, vale? Eta, orduan, e, sartu zaitezke ikustera eta gero hortikan iritsiko zaizkizu hainbat pertsona, ez? Gero beste hainbat pertsona dibiez e, nik dauzkat eh, Em, host automatikoak pues, eh, hainbat euskal sortzaileenak eta, bueno, bas, bakoitzak eukoitu bere moduak, ez? Mm -mm. Baino, eh, eta horrela, zoaz pixka bat zabaltzen. Osea, pixka bat eh, baten gana iritsita komunitate bat irikitzen zaizu eta gero, jun zaitezke hor esploratzen, baino, zailena izaten da,

Ez que horre ontzen, ez da, da gizue ontzen, jen horre ontzen EITB laben bilera bat. Ez dintzen Bilera ortan, vale. bilera bat, eta konbokatu zituzten, ba, jende asko, ez, ba, geimera utxiako, maitan egon zen, nion nintzen, arkakuso uste dugu ontzala bai, eta jende, txango dugu, hola, right. pixkat sortzaile munduko jende, desen, ez? Right. Eta, bueno, hor, e, hor ikusi zen momentu hartan, ba, zegoela asmo bat egite beren aldeti, ba, pixkat, E, euskal sortzaileen e, ol, olatu hau edo, ba, edo laguntzeko, eta bar. E, bueno, hori ez du zer jakin horri buruz. Mm -hmm. Baina nik bidali inil bat. Eta esan nien, beira, Ni atzoko bileran, joe, e, ama, o, ama zeuden, eta ez nahi oan lau guztia komentatzen jarri. Baina, basikamente esan nien, nahi duzu euskal zorkuntza lagundu, ba, lagundu hori dezue, era honetan. Eta, era da, Azkenean, era batera da ez dirua da, txan eget. Lagundu aldezue ekipoak hobetzen jendeari, lagundu aldezue editoreak kontratatuz eh, sort, ba, sortzaiez berdinen zuzenekoak hartu eta edizio interesgarri batzuk egiteko. Ze, klaro, hori da beste mobeida bat, zuen laburduko zuzeneko bat egiten. Eta, gero, hori dana editatu behar dezu? Ogeita mar minutuko pusketa bat egiteko? Ezke zinde hobein, ez hori zinde ben. Bueno, eta ba eratu dieten bai bueno eskerik asko zure ideia <laughs> eta eta ez horra ez eta ikusi dela eitbek egin dula apustu nahiko fuerte bat eh, bihurtzeko gaztea gaztea orokorrean formatu bezala edo edo ente bezala ez bihurtzeko eh, esango dugu gaztei edo eh, eman ez da indola esplikatu exactamente baina euskal sorkuntzaren atal bat edo hartu du edo, edo nahi izan du pixkat e, bide hori gorratu baina Twitch alde bat ere utzi dute eta argita garbi Twitch alde bat utzi dute egon ziren e, saiak gehite betu itxekin eta ba baina nik uste gaztearekin ere ontzan bat uste eta egin zutela zinemaldian zinemaldian irekiera eta maira Bai. Baina kanala zen egite betu itxo, hendik, esan egitez. Ez, eh, esango nuke gaztea zela, eh? Bai, ez nago, nago bai, seguro, baina esango nuke gaztea zela, baina bai, izan daiteke. Eh, bai, nik ere ikusten dut oso, oso, oso eh, indar gutxirekin e babesa eh, hortik. Eta hori oso... Dute, du txutu dute, txutu dute era bat, alde batera. Eta e... ari dut youtuber indarra ematen peinan YouTube kanal propio hain, Eta, baina nik ez dut ikusi sortzailea espezifikoki laguntu dut nik irakurri nun egun batean ari bat Twitterren, eh, uste zure laguna zela, ez porque ez gogoratzen zeintzan pertsona, ta, bueno, pertsona que se importa en verdad. ari bat irakurri nun da uste zure laguna zala, eh, boxeo ari buruz. Boxeo ari buruz. Norbaitek omentzeukan kanal bat, bokseo, edo blog bat edo zerbait, euskara hitz egiten boxeo ari buruz, ez igual ez zure laguna mai. Igual, ezagun, eta ez dakit, igual, eta Eta esatezun, eh, aldatuko zula hizkuntza porque e, euskaraz egiten zun eduki piloa, bainon e, ez itzea den horri interesatzen, eta aldiz, baze gaukan, ikusten komunitate bat azten gazteleraz. Eta hori da super... Osea, nola hitzeteko, daukagu pixka bat e, fuga e cerebros eberros fenomenoa, ez? E? Norbaitek despuntatzen bali badu, e, kaptatzen, kaptatzen du gaztelerazko e, eta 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 agur. Ordun gaude kondenatuak e, oso escena prekario eukitzera ez bada zerbait egiten indartzeko eta sortzeko baldintzak e, etorkizun batean egoteko jendea euskaraz e, gauzak sortzen eta hortik bizitzen. Ez dutela esaten jende guztiak egin bardunik eta ez da hori zan bardunik arrazoi nagusia egiteko baino ez de pertsona batzuk hortik bizianak, bintzet batzuk hortik nik niko sozalia ikusten dut. Bai, eske kontua da, e, eta justu esan dezunaren beste aldea dago, ez? E, eta hau, gupio bio izan dugu. Esan nahi, e, zaude, zure orduete bi orduko zuzeneko egiten, eta ez da guazu inor, zure begira. Eta horrek, bale, zuk hori relativizatu dezakezu, eta esan dezakezu, joe, ba, bueno, gale, ba, no, igual, ba, ez dakit, normala da, edo, edo gertatzen da, edo, jazta. Mm. Baino, baino psikologikoki bada puntu oso fuerte bat mina man aldizuna. Eta igual, joe, okero goitzen zara, edo, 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 edo igual gauza goeto juntza dizu, eta ja behintzat jende e pixkate inguratu aldezu edo. Baina, klaro, zuk baldimauk, zuk baldimauk gazu, zuzeneko bat, zero direkin. Eta baldimadakizu izu, zuzeneko berdina gazteleraz, agia mentzat norbait ikusiko zaitula, Ez que, klar, ez que hori ni ulertzeko, ha. nik ez nuke egin, baina ez ulertzeet ulertzet, ulertzet jendeak zehatik egin alizat, no? Bai, bai, bai. Oso frustrantea da, lako, Frustruz. oso frustrantea da. Nik, nik, eh, ofizialki dut, eh, nik dauzka desaktibatuta ikusleak, ez dut jakin nahi, ez den bat ikusleitua, eta gero, eh, ukiko ditu, nere refleksioak horre inguruan Eh, ez ditu jakin nahi, ez ditu jakin nahi. Eta, Eta bai, egia da, porque gutxi izaten dan gauza bada, bueno, esaten dute batzuk, baina e, agian ez da jende gehienak agian ez du horren inguran pentsatu edo ez du, ez du hori entzun, e, eduki sorkuntzaren eta bereziki zuzenekoak egitearen e, gauza bastante klabe bat, osasun mentala da. Osa, porque e, juntzaitezke a la mierda, juntzaitezke a la mierda. Eta, Baik. eta hori nere askodan askotan da, eta... E, badu asko, jo, e, ikusi, nun, e, e, ikusi serie bat egin zutela eta eskatzen zuten e, egunero sei ordu du sartzea, minimo. Ola, bai, ikusi, bai, ikusi. Ostia, kolega. Ez, eta, ez, dakitzen dakit bakiak e, esakko baina olako zerbait. Bada, ba, ordu, Eta disponibilia inmediata. Eta, bueno, zen, zen gauza bat, eta ezin zenun estribin Eta, o sea, bueno, zen, ba zen... de bat, barbaria bat, eta eh, autoexplotazioa, eh, sektorean autoexplotazioa, porque, bueno, eh, azteko e, metodo bastante oiko bat, dia egitea stream superluzeak. Tipo, ama bi ordu, ogeita lau ordu, iruruita ama bi ordu, perroita zortzi ordu. <laughs> o sea, et, eta, claro, eta horretaz ez da hitz egiten, eta nire ustez horretaz hitz egitea bastante garrantzitsua eta ez dakit e, esan dezun gozatekin gelitunez barkatu nabil pixka saltatzen, porque gidei gabe nago trank, trank, eta, trank, eta trank, e, interesante iruditzen gidei gabe egitea, baina arriskutxoa da ere. <laughs> e, eta da, e, klipena, e, esan dezulen, claro, e, egiten dugu estrima, eta gero gainera edizioa egin behar dugu. Claro. E, nik esan nun bere garaian daukagun talde baten, ezan atera, baina pentsatzen jarraitzen dut, dala, dala, oso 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 tresna potente bat. egotearekin e, zen e, dauzkate e, fan kanal pila bat klipak egiten. Be. Agian, agian ez ezkiela gustatzen, eh? Porque agian galtzaute dirua, baina baino bainon, e, dauzkate. Eta guk ez daukagu ez da kanal bat globala eta ordan bakoitzakin behar ditu bereak. Eongo balitz pertsona bat, pertsona talde bat egiten Euskal eduki sortzaileen klipak horrek eukiko luken difusia izango zen horren ez berdina. Horren ez berdina izango zen. Bai. Eta horrelako uh. gauzak oso errexak dira. Edo, adibidez, e, gogoratzen naiz, egin tuitzen saio bat, e, ez dela egiten ja, bainon, bainon oso guapoa zala, zala e, bangena. Ah, bai, bai, ez bai, da, oso, na eta zutan bangek, e, zutan bangek mobila horretan zehon e, bat klipena. Mm -hmm. Eta mm e, bueno, ordu bateko programa bat, pues, elkarriz, e, zait, elkarriz ez zuen, baina, bueno, pues, hitz egiten gauz ez eta horrela, humorez, eta zeukaten sekzio bat klipena. Ez momentu horretan, Euskal Komunitatea elkartze zan, ikusteko elkarrekin klipak, zan, e, gure komunitate momentua. Hori da oso garrantzitsua, hori da oso gauza txikia, baina aldi berean oso garrantzitsua. Bai, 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 eske, eske gaur egun em, eh, ikuste dituzun, TikTok edo Twitter edo lekutan, izuna, sortzale, edo zein lekutan iriste zaizuna sortzaile espainolei buruz edo ingelesei, beti da klik bat, beti da, beti da estrim, bai, igual, lau edo bost orduko streamaten highlight. hori. ez beti da. Eta, adibidez, nik bai, bueno, eske es ez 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 no ez ez nabaritu al gitarrizketena saiatu naiz beti klik bat ateatzen minutu bat ba edo gonbiatua jotzen duen zerbait edo esaten duen zerbait graziosoa edo eta beintzat edukitzeko jendea ba TikToken Instagramen Twitchen zer egiten duan ikusteko aukera hori ez eske bestela da eta nere ustez Eta hau ja da, aspalditik eh, buruan daugan zerbait, eta bere garaian arkakuz hori nion. Iriut zaitea inbarko genuke da, e, eh, katalanek daukaten bezala kreadorz tegu, eh? egin beharko genuke, talde bat, eta inkluso, ez dakitze puntu, ez dakit, mogi dago gine izan ez da izo zon denteratzen, baina, inkluso talde institu, instituzionela ezatzen zainatuko nintzateke, laguntzak ekonomikoak eta bar lortzeko, eta egin genuke, eh, TikTok, YouTube, Twitch, me igual la gutxi hain nei zerbait kanpoan uzten baina hiru orokorro jaimentzat e, sortu bari sortzaile denok de batuko gaitun zerbait eta adiez 3000 tweets izantzen atu itzekin baino baino orokor bat eta eta erabili hori e, presio herramienta bezala ba gobernuarentzako eta eta orokorrean jendeari erakusteko badagoela e, sorkuntza bat eta badagoela e, eh, azka, eh, adibidez, e, eh, TikTok ema dago jende Euskaldun oso fuerte, abat, Julenpo, bai. Lemelon, daude oso tope jende hori. Bai, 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 Dauzkate, dauzkate mm, ikusaldi asko. Ne, nere ustez TikTok daukagau zabat, e, eh, gure eh, ma, gure ulertuta Twitch, bale? Osa, Twitch da, nah, nik, eh, nire kontsieratzen dut, zuk ere pentsatzen baietz. Nah. E, e, gure plataformak ez da zerbait daka e, eh, TikTokek, eta da agertzen zaiola edo zeini. Osa, agertzen zaizkit oso jende randomak Twitchen inoiz ezlitzeizkeak enak eta ikuste ditut bere egin klipak eta asko gorratut zitut, eta beste asko ez da ditut jodez egon azean. Mm. Baina ezagutzen aleatoriedade edo bueno, gauza horren gatik edo zerra agertzen zaizula. Eta horrek egiten du mm, norbait egotea bere lagunekin esaten, joe, e, Gero lehile euskera, ya estamos en vacaciones, menos mal, eta agertzen zaizu Euskarazko klip bat, eta esaten zu jaja, zeona, Klik. Bueno, ja. a ver, e, klip batekin ja, ez zu aldatuko, baino ja, esan ja, nahi dut. Ja, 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 ja. Bien, bai, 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 baina esan nahi dut. Aukera bat irikitzen da, aukera bat irikitzen da, e, beste modu batera ikusteko. Adibidez, ni asko kematzen hauen gauza bada, e, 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 euskal komunitatean, e, askotan, euskarari buruz, euskara sustatzari buruz hitz egiterakoan pentsatzen da e, erromeritan eta e, ezakit mendipuntako ekitalietan superrondo daudela. Mm. -hmm. Baino ez da hori dagongo zabakarra, bakarra eta irutzen da, zait. iruditzen zait sarean e, euskara sustatzeko dauden ekimenak askotan ez diala ikusten. Osea ez diala ikusten erdi ez ezagutzatik, erdi desinteresetik -hmm. baina ez diala ikusten, eta hori oso garrantzitsua, Por Esan cierto, e, gauza bat gustatzen zait galdetzea jendeari, zuri ez izu galdetu, eta bazpa galdetuko izut, eta... Diru gutxi e, da. Diru gutxi dauka. <laughs> Bale, <laughs> la resistencia galdera bat dira. hori, e, e, hori suposatzen, no? hori, o sea, hori esan gabe da, e, hola da egoera, baina esan gabe da. ez, e, galdera zan, ze eduki gustatzen zaiz, gustatuko litzezuk egotea euskarazko komunitatean, ez ez ikusten, mm -hmm. eta gero, ze gauza, gustatzen zaizuna pila bat, e, euskaraz dagona, irutzen zaizu jendak ezagutu beharko lukela. Bale, mm, bale, a ber, petxatu, petxatu da, <laughs> euskaraz, euskeraz, ba, igual lehenengo Euskaraz dagoena e, nik ez tari igual ez dut de sortzaile munduan, ez hori YouTube, TikTok... Bai, hori, bai, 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 Ez gara, Twitchen ja lehen aldean gaude nahiko bajatu da. Naino, nani garkakuzo gomendatuko nuke delako hori, Maris Altzera, dela streamer Euskaldu moten adigide hon bat. Lan, oza, ni adidez gaur egun nago egeiago zentratuta gau, eta arkakuzo pizten du eta itzeite izu eta zurekin dago eta dauka komunitateak indaukan eh, feedback hori bezala. Bai, erkaru nuke, errazera joan ba, eh? Lan, pentsatu halko nuke igual beste zerbait, bai, baina momentu ere hola etortzen. Eta ero, zer nahi nuke ikusi euskaraz ez da hoena, argita garbi i esportzak. Eta hor, inkluso ber, nago, nahiko berotutan nago, e, eh, ba, gauzak, eh, kasteatzeko. Zezke ez da ho, zero, zero patatero. Eta da, mundu bat, hain importantea, tu ditsua, eta bideojoken barruan ez luke exitorik eukiko, baina egin beharko litzateke, norbait egin beharko luke. Eta bate batzun barruan, inork ez badu duiten, neuke ingoet. <laughs> Superados, ni hori zago nahi zikusle. Ni izango nahi zikusle, porque irutzen zait oso garrantzitsua, oso garrantzitsua hori. Gainera, e, nik ere ikusten ditut, eta e, baina baritzen dut, Jo, neri, adibidez, bueno, hau da, E, hau da, ja, gauza pertsonal bat, eh, horrekin, baino, baino, e, e eta bereziki e, egon zan, e, txapelketa batean, e, uste, finala izan zela, e, Frantzia eta Espainiaren artekoa, vale. Eta eta komentaristak zeuden, bueno, ez ez, ez selekzioak baizik eta talde vale, ba, bat zala ekip, ba. eta ez da frantsesa. Ba. Eta e, komentaristak zeuden e, bufandarekin juliganaren egiten e, malditos franceses da gizzer. Eta zan como, hostia kolega. E, eta nik hor sentitu nun mm, zerbait egin tío. E, seguru nao, nik egin banu nu zerbait, eta, nik ez daukat e, narratzeko gaitasuna, baina. Nik egin zerbait, e, beste enfoke super ezberdin bat emango nio keta iruitzen zait, e, horrelako gauzak oso guai ongo liatekela. bai iruitzen zait baita ere, Ez ki, iesportak ez diagai bat. Osa, euskal komunitatean, e, nere ustez hori da arazo oso oso haundi bat. Osa, e, a ber, erdi esaten dut, erdi berrometan esaten dut. Baino, nere ilusia haundi nahi zango zen, e, ose zen erdi ez detelako erreala ikusten, baino, e, nere ilusio haundi nahi zango zen, e, tuitzen egindako elkarrezketa batetik, e, berriak titular bat ateratzea. Osa, berriak egita notizi bat, Eh, Twitchen hau esan, bueno, Twitchen. Eh, ez kanaletan no, hau esan eh, da. Iruitzen zait, hori izango zela, eh, osea, niretzako amets bat, hori gertatza, nire kanalean, edo zurean, edo beste dozenetan, hori gertatza, porque izango zan, nolabaiteko baiteko notiziabilidadearen, ez, representazio bat. eh. eh esango nuke gara izaharreko komunikabide bat, garai berrietako komunikabide bat aintzat hartzen edo. Ez? Hori da, hori da, hori da. Hori lotu ja, onigot, eta lehen esan hain nun, e, e zai dala, e, eta honen ginez ez gutxietzi nahi inundik inora ere, E, pantaiak euskara zen lana, eh? baina baino egiten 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 kriston lana. Ba, zuen, hori zait barkatu. <laughs> lase, lase, ondo hago behitzat. Bai, bai, <laughs> Barkatu, barkatu, barkatu. E, ezan nahi hori, e, laro gaita barkan namarka da, argi dago jendeak, e, ota, eta umeak gineno gara jortan, kontsumitzen genitula, amarrazki bizitunak, edo produktu batzuk telebiztan, ez? Argi daukagu, gaur egun hori ja, atzera gelitu dela. Inkluso, ja gure gure adineko jendea eta eta zaharragoan jendeak ere ez du ja telebista ikusten eta alde hortan bai dela pandaia euskaraz dela ekimen oso oso garrantzitsua ai direlako presio bat egiten euskaraz eduki gehiago ondain ez baina bez, eske, bai eske baita ere irutze zait eske gazte jendeak ere ze puntu daraia ja kontsumitzen on Netflix gaztea diot 15 16 urte YouTube o sea liter literal ha to penchatu un eta Twitch daude eske eske incluso TikTok daude en plan eske -e, gauza bat ez da kontuan hartzen Ez que Netflixen egotea dirua da. O sea, Netflixen egotea dirua da. Claro. Eta Twitchen egotea ez. Claro. Bueno, bai, interneteko konexioa, baino... Bai, baino ez da beste. Eta, eta plataformetan egotea gaur egun... Atzo gonintzen pentsatzen justo honetan, eta plataformetan egotea gaur egun ez dote dan, oita marrutetik gorakoen gauza, nera baina, nera baina, baino gehiago. Bai, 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 Edo, edo gurasoen gauza, nera bena, baina gehiago, ka, o, pues, gure esok balin badituzte zagize plataforma, pues, zuk ikusiko dituzu. Mm -hmm. baino, Zuk zure kabuz mm, euki zareztu? Baina, tuitz de... bai, eh? Tu bai. Ja, baina, esa ere dira hori eh, ori igual eh, gehiago zentratu beharko genukela eta hau, oh, ez, ez da, ez diot esate, ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, ez da, ez bere lan egiten du eta dago zentratuta plataformaetan ba, ba, ba. eta eta irutzek ondo da hola. Ba, eta jo, ka, eta kanal honetan asko bankatzen dugu. Bainon e, bai irutzen zait e, nere ustez e, e, norbait zerbait esan baino gehiago da esatea. Ei, hau ere begiratu, o espazio honi ere eman bere garrantzia, ez? E, kontua kontua neuki. Eta horregatik da nire nire e, berriz, dator nator gauza berdinera, behar dugu talde bat, behar dugu zerbait Euskal Sortzaleak eh, aglutinatuko dituna, eta nolabait e, eh, ezagutara presio diteko herramienta bezala erabili eguna. Eta hori lortzezte egun bitartean, egoera ez talasko betu. Neri pena ematen ditorrek. Osea, esan e, e, egin behar bada egingo da, eh? egin behar bada egingo da. Baina pena ematen dit, e, jo, daudela horren beste ekimen, ikusentzunezkoen eta euskararen inguruan eta sortu beharra beste bat ja yeah. e, sortu beharra beste bat ez gaituztelako kontuan hartzen e, e, danean, batzea ez, osea, aglutinatzea e, erribindikazioetara baino gehiada niego naiz e, manifestazio oso absurdo batean, bueno, a ber, absurda ez absurda, bainoan pankarta ikusten zenun eta kuriosa zen. Pankarta zen, euskara aurrera. Vale. Da, a ber, tximaz, Bain. bai, ados, bai. Bain. Baino, joder, puntu, ez, hori rebindikatu beharra, bastante larria irutzen zait. Eta horrelako eh, manifestazio ezberdinetan ego naiz, eta inoiz ez da ipatzen, osea, pantaliak aipatzen dira, baina inoiz ez da ipatzen interneteko espazioa. Eta o, eska, nere ustez... Ere, nere, nere komentarioa. Bai, bai. Nere ustez hori horren arrazoia da e, hau da, iritzi super eh? Nere ustez horren arrazoia da, e, nera ben bueno gauza ez legitimatuak diala osea, diala e, elduek, a ver, ni eldua naiz baina nesan nahi etena horrekin da gurasoek, tal e, ardura postuetan daudenek kontuan hartzen ez dituzten gauzak inkluso igual ezagutzen ez dituzten gauzak Eta horregatik ez diala kontuan hartzen. Horregatik kan iruitzen zait, oso berri hona izango zala, porque berdinera dihoa, berrian e, elkarrizketa honetatik edo beste dozenetatik berri bat ateratza, porque izango gozan ei, begiratu jende hau gauzak egiten ari da. Mm -hmm. E, horrekin edo gutxea horrekin, e, obeto edo kerrago, me gauzak egiten ari Gauzak mm -hmm. egiten aria, guazen begiratza. Bai, bai, eskala, eske... Que... <coughs> historikoki baita, Euskal Herri Baian e, zerbait egin darra hartu izan baldin badu, beti eukidu laguntza e, instituzioetatik. Bai izan e, instituzio semipublikoak edo bai izan instituzioak horrek Beti. E, laro jarren er, markadako musika taldeak, hombre, bai, eukiko zuten e, ahoz ahoz e, oten baina atzean ez zegoen diskografika pribatu bat, edo, gaur egun jai baldi ezberdina da, ez baina, esan edo dana beti egon dela bultzada bat, instituzioen aldetik. Eta momentu honetan ez dut bultzada hori somatzen, ez dut bultzada hori su, ikusten. E, ff, eta ez dakit. Eta, eta, eta nere ustez bultza baliabide aurretik baino lehen, ke nere ustez beharrezkoa da, baino baliabide aurretik baino lehen da, ikusgarritasuna aurretik. Eta ikusgarritasuna aldetik. Zen, e, nigo eratzen aizbein dengo la Jokin Pedreñon estrin batean, zego zeldera jolasten? Mm-hmm e, general matzan bi ordu, o sea, bi ordu, bi urte edo horrela e, euskeraz gauzak egiten, eta sartu zen bat, <laughs> eta esantzun, ala, e, ke guai un streamen euskera. Mm -hmm. Eta nik esan un, hostia, zerrein dugu horren gaizki, o sea, adibidez, e, eskoletan daon jendeak e, egin aurrekoan ari enfurezitu bat, a ber, zuri da lehelkarrezketa, baina, bueno, nire gauzak e, esatu ditut, porque Onda. iritziak ditut honen inguruan. Claro. E, eta e, egin un ari enfurezitu bat, eta eta esaten un, e, osea, ardura postuetan dauden, edo e, jendearekin tratatzen duen zenbat pertsonak dakite, tuitxen euskarazko dukia nola aurkitu. Zuk ez balin badakizu? zuk ez balin bakizu, Twitchen euskarazko edukian nola urkitu, e, zen gure araza handi bat da, daukagula ezintasun bat, e, zenbakiena, daukagula ezintasun bat, iristeko zaleen gana, orduan, iritsi beharga intermediario bidez. Eta intermediarioak dia gurasoak, intermediarioak dia irakasleak, intermediarioak dira e, e, eziketa munduko edo aizialdi munduko jendea. Jende horrek ez bagaitu kontuan hartzen, intermediario agaltzen da. Eta orduan guk ez ditugu guk ez ditugu numero nahikoak beste pertsonak naiz eta interesa eduki e, ezagutzeko eta intermediariorik ez daukagu. Mm -hmm. Kate da. Eta zenbatea zenbate kite gehala? Eh, a ber, gutxik. gutxik. Ez ta, eta ez da, eta ez eta le, helduta berriz, eh, nik aloto, en momentu ere zitzen konstiente, baina nik milaka pertsona aurrean jodet. Milaka pertsona, eh. Eukizen un momentu bat, eh, Eta... Ez nahiz gogoratzen zein baina eukizen un momentu bat, e, eh, bastante, norbait bastante totxaren, norbait a bastante ver, totxarekin jozen nula. Agertu ditzen, eh, fola horren streaming batean baino gehiagotan, agertu ditzen karolaren agertu nintzen jotakor korenean, agertu nintzen mola e, nola tipo hau baina, baina, klaro, zaintzen arazoa, nik momentu hortan ezin un estrimeatu, nire zabalkundea zetezen. Eta ha. ki, eta ki jo. Eta gero, estrime, nuenean ere, ez neukan modurik, esateko, mi kanal ez eh, ez, asko jota zure izena ipatu dezakezu, bai, er, me llamo Kepa Junkeras. Eta, eta agian eta egia ah, o sea, ezin ez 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 asko jota txatea, baina hori nien ikuste gaizki ikusian zela mm, mm. Asko jota esan dezakezu zure pertsonaiaren izena, eta norbait interesatzea aldi mazai hori, sartuko zure pertsonaia tuitzeko bilatzaia, eta <laughs> agertuko nahizli eta etorri zen jende pixkat, eh? Baina, ba hori, ez, hau esateko ingatu nahiz, da, dala zabalkundean arazo hori, ez? E, ez da erabate aipatu egunen berdina, baina bada gauza bat, ba, joa, nahi joditu zidara, ni sartu nintzen horren plan, ostia, hostia, ba, igual gait, Argi izan da, e, nire kanalera zetorren e, jende berriak esan da izu. Hau, euskera da, gero igual roleplayan erderazin goet, eo, eo momentu baten zurekin hitzeiteko agian erderazin goizut, baina gorro gero da. Hmm. Eta hori da, hori da beste gauza bat, jende berri atortu zaizurean, agian txokatu daitekena. Ze, behin egin zidan eh, faku bat, da, atortu zidan gara bat, pertson. mila Goiz baten, nien egon, nien egon, lipatzen, <laughs> ez? Eta orduan, hasi nintzen pixkat gaztelera, eraz, eta gero zen enplan de, joe, ez, aizu, kanala euskeraz da, nik euskeraz egiten saiatuko, ez? Zerbait esan nahi bat dima eh? esan erderaz, eta saiatuko nahi zer zuten, baina orokor baten euskeraz ingoen. Ee, eta, eta horregatik, eta beste arrazoi batzun batik, baina bimilatik, geizten, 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 geizten guntzen, eta azkenan gelutu nintzen, irurogei tamarrekin edo, eta, zen, eta horrela horre behar du. Ez du dala esaten, normala iruditzen zait, baina, klaro, hori da baita ere, azkuntzaren mobi dauntan daukagun beste zailtasun bat. euskeraz zulertzea ez duen pertsona bat kanpotik, ez zaitzuna denbora asko gebitu gozuri behira, ez zaitzuna gobertzen. Ez, ez... ez deruetun, Eta, e, es, eta, eta, eta parkatu eta euskeraz dakinak, nahiago hau ikusi, gaude. Eh? era bat, era bat bai. e, atek esaten du, que hemen dago e, idazten, e, ate irakurtzez ditut, oza, ez, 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 ez asko aipatu, baina irakurtzez ditut, eta esaten du, kaina sartu beharko genioke guztien artean, zarata egin beharko genuke. Mm, bai, uste hori dela, e, deno konpartitzen dugu gauza bat, porque... Euska, euskal, Euskal sortzaleak izan egotaldea, nik eskenin, eniga hori da bidea, horre izan da. Eta, eh, bueno. eta... Eta, eta hori, nire gertat duzait e, beste hizkuntzetako jendea sartzarena, e, noizan egin ditut estrin batzuk gazteleraz, pues, tipo, behin elkarrizketatu nuen e lagun bat zebilakoa, e, dala zebilako haste santuan, bueno, aditu edo, asko daki. Zebilako bat, pues, egiten diozu e, gazteleraz. Baina bai, baina bai da egoera bat, bastante tenso jartzen hauena, e, segun, zer, segun zein sartzen zaiten, eta segun e, komentarioak, e, ze komentario ditu baita, eh? Ba, e, izkuntza mantentzearen movidaren, az? Mm, bai. Eta hori, e, a ber, goaz, ordu tala orden, e, esan bai. dugu ordu bat, e, a ber, bai. nigu ustero nago, baina, e, zeu zer... Ni, ni ere, baina que... Bai, bai, bai lasei, eta, lasei, lasei. Laizzer, hazi que Ados, ados. Ko, e, ordua behiratzen egon, lasa, ezka eskatu. horregatik anatera ega, ja. E, e, e Zeo gailitu gustateko litzizukena komentatzea? Hmm, nik uste ez ez, e, bueno, bai, hori, e, nola da, e, joder, itzak, itzak e, ori, ez ateratzen. hori, eskertzea espazio hau sortu izana, e, dalako naiko ideia ona, eta aukeres dago eta ere zer non ikusi nibilizerelako hor parte, ez? Iruitzet kriston kriston ona aplikazio hori. Eta irutu zait, dala egual, eh, nik Euskal ematen duan lata bezala, irutu zait dela beste herramienta bat jende gehia horren gana, eh, euskerazko edukiak eramateko. Eh, eta alde horretik zorionak eh, zuri eta garatza lehi eta horrekorrean eh, ideia eukidezun guzti hori. Eta, eta ez dakit, eh, sin maz, ba, edukia sorten jarraituko degula gehiago alagutxiago, ze azkenean gustatzen gauza bada. Right baina hori aipatutako guztiarei ere ba nik uste egin barko nikola kasu edo saiatu barko inatekela nolabait eh in, batera indar gehiago bait. Vale, e, orain e, auto o sea, tartea eta bukatzen dugu. Ordan, e, pues esan jendeak non ikusi zaitzaken, e, ba, pixka bat zure sareak eta bar? Mm -hmm. e, bueno, a ver, ba, ni Pubgitar gitar naiz, bai Twitchen eta bai, bueno, ja Twitterren tu, ez, baina bai, e, Twitchen pubgitar eta YouTubeen gitarra euskaraz. E, ez nahaztu gitarra euskaraz hasierrekin, hori da nire hori da nire etxaia, baina ikusi bera ere, ze da. Nah. Eta hori, hori ez egiten git, dena, ba azken aldian euskal gitarko ezberdinak elkarrizketatu ikuspuntu nahiko tekniko batetik, esan behar dago, baina baita ere saiatzen naiz, E, gauza interesgarriak ematen musikari buruz eztakin jendeari eta bestela ba hori e, YouTubeen dozka zuen ere amaika tutorial e, ba, berritxarraken zazpi kantu uste dut direla eta beste beste guztia dira ba e, bakoitza bere, bere aldetik eta, eta bueno ba, momentuz uda amaitu arte ez daukat e, ezer fijoik plan, noizean, minirikikoet, ingo de zerbait, baina baina presiori gabe. Bai, bueno, nahi dunak baitu YouTube-en zure gitarrizketak ikusteko... Pff. Eta ekanetik, oparkatu, iraletik aurrera nire asmoa da lagogaren denbora aldeak inbueltatzea, eta beste hogei tamar bat edo egitea, ikusiko dugu haber gauza nara, baina, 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 Vale, va ba, en el Athletic Esquerra Eta, eta ánimo. Bueno, va. Eh, Eskerrik asko pasatu zaten guztiei eta ez dakitela zen bat eta urrengo arte, vale? Aio, danoi. Mi esker.